azterketa eguna da, ez dute gaindituko. Asko ikasi duzue! Asko! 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 Prest zaudete? Hasi! Karratu egin! Ez dago gaizki. Ikasi dute. Oski, aeka da. Enpelaraeka euskaltegian oso ondo ikasi dute. Jakina, hurrengo urtean ere apuntatuko ditugu soldaduak. Ea, agindu gehiago. Hasi korrika eta egin dortoka bat. Orain bai, hori da. Asteriz? Zer da asteriz? Aeka egin behar dute.